Etorkizun jasangarriagoa eraikitzeko, beharrezkoa da zientzia eta kulturaren aldeko apustua egiten jarraitzea. 100 urte baino gehiago daramatzagu horretan. Bestela, orainak gogoraraziko digu. Gauza asko aldatu direla entzuten ari garen une honetan, galdera da, zen orabidetan. Populismoaren eta desinformazioaren biktima izaten jarraituko dugu. Gizartearen espiritu kritikoa nola landu daitekeen eztabaidatzera ausartuko diren pertsonak egon ezean. Apatiak eta konformismoak arriskuan jarriko dute gure erabakitzeko gaitasuna. Munduan egoteko dugun moduari irtenbide berriak proposatuko dituzten pertsonak egon ezean. Ez ezagunarekiko beldurrak muga fisiko eta mental gehiago sortuko ditu. Gizarte bidezkoago eta solidarioago baten bila jardungo duten pertsonak egon ezean. Gure gizartearen etorkizuna zoriaren esku geratuko da. Iragana ahaztu gabe eta lankidetzan arituz, aurrera egiteko prest dauden pertsonak egon ezean. Eztabaidatzea, proposatzea, jardutea, lankidetzan aritzea. Aurrera egitea zorroztasunetik eta konpromisoarekin. Bat zatoz gurekin?